Bueno, eskerrik eh, asko, eh, mi esker, onbi da eh, gila esan da, pixkate urduri bueltatze zera zure lantoki izandako honetara, eh, gila nire bihotzaren parte handi bat eh, hemen dagola proiektu honetan, eta bueno, eh, bueno eh, e, gai asko errepasatzea, bueno, nola daiteko ardura maten du ez. Eh, Kultura ekipamendua keredu berri bila. E, gutxi gorabehera, eh sentitzen nire PowerPointak egiteko gaitasuna oso kutrea da. Orduan ikusiko dizute oso oso basikoa izango da horri ikusiko dizutena, baina bueno, oro har e, nire aurkezpena e, gai hau jorratuko ditu. Eh kultura ekipamenduek egindako e, ibilbidea batetik e, gaur egun ba programazioa edukiak eta zerbitzuetan e, egiten diren lanak Kudeak eta eredu berriak, zorionez ba, gauzak aldatzen di eta horrelako esperientziak badaude ja aztertzeko, babes politikoa aurrekontua guzti horren gainean dagoen e, geruza horren e, beharra eta garrantzia ere aipatu nahiko nuke, transversalidadean niretzako, bueno, ba, itzaldi honetatik zerbaitekin e, atera barbaldin bazaten, niretzako hori izango da gakoetako bat, e, espazio fizikoaz eta eraikinaz, Oskarrek hitz egin dugu, beste lankide batzuk ere aipatu dute horren garrantzia eta ere, bueno, e, aipatuko dut, lantaldea e, lidergoa eta azkenean, ba, bueno, pixka bat e, laur pengisa, e, amar, amar e, dekalogo txiki bat e, aipatuko dut. E, azken berrogei, hogeita mar, berrogei urtetan e, kultura ekipamenduen e, mundua desente aldatu da. E, gizartea desente baino askoz gehiu aldatu da. E, Transiziozteko egoera batetik ento zen, nun ezer, katedral erraldoiak zeuden, katedralak esan antzoki handiak, liburtegi handiak, eta gertuko ekipamenduen falta eta oroar kultur, eduki eta programazioen falta nabarmena zen. Utsune hori betetzeko ba, lan hondi egin da denbora honetan. Garai hortako gizarteak esargutxi bueno, mm, daka e, gaur egun harremanetan. Oso garai biziak ziren, e, elkartegintza mundua oso bizia zen, gaztetxeak, e, talde alternatibuak gizartean alabait borborka zeuen, ez? Eta, eta agian, garai horretan modu natural batean gertatzen ziren gauzak nahiko genituzke ba, gaur egun ere gertatu daitezen. Eta nolabait, baita, e, bueno, eta administrazio publikoetatik gertatze zaigu ba, horren e, bersortze bat, nola edo horretan la, e, hori gertatu daia berriro lagundu behar dugu. Beste, e, baliabide eta beste bitarteko batzuen bidez. Esaten egin nintzen e, aldaketak handiak izan direla, gaur egungo gizartea batazbesteko azbesteko adina mm, ezer gutxi daka gara joiekoin konparatuta, e, jendea erretiratzen denean gaur egune jubilatzen direnak eta duela hogei urte jubilatzen zirenak oso ezberdinak dira, e, bizilagun berriak ditugu, jatorri ezberdinetatik etorritakoak, e, interneta dago, konsumo e, ohiturak e, ezberdinak dira, eta, eta gizartea ba, ez, ez dago gara batean bezain politizatua, ez? E, individualismorako joera bat gertatzen da, eta bueno, e, hor dakagu, e, eta uste dut, e, ikastaro honen helburuetako e, bat da, ba, aurrean ditugun erronka horiei, nola heldu, ez? Nola, nola gai izan eh, politika publikoetatik eta, eta ekipamenduetatik beharroiei erantzuna emateko. E, eh, gai, gaiak aldatu dira, baina nik uste eh, kulturaren beharra eh, berdina edo, edo, edo are nabariagoa da. Kultura ulertuta ez zazpi eh, disiplina artistikoa, baizik eta bueno, kulturaren ikuspegi zabal bat bezala. Eh? Kultura mm, komunitatea lantzean, niretzako kultura da, eta, eta lan horretan, bueno, ba, ari dira gauzak eh, ere gertatzen maila instituzionalean, azken bir urtetan kultur eh, kultura eskubideak, e, eh, kultura eskubideen inguruko lanketa bat eh, sortzen ari da, Eta, bueno, aurkezpena hau prestatzeko e, kultureskubideak kultura eskubideak nundi nora e, pentsatzen nintzen eta bilaketa eta azkarra begiten honekin e, aurkitu nintzen e, Oain nirekita dagoen, hau e, Madrileko ministeritzan egiten ari diren lanketa batetik ateratago, dago, horbeian dituzuen e, e, ardatzoiek, horiek dira e, kultura eskubideen inguruan ministeritzan lantzen ari diren lan, mailen maien e, izenak edo nola banatzen ari dira. Piskaterre pasatzen baitu zuek, konturatuko zate, mm, osea, komunitate gintza ari geanean, e, nik uste bete-betean horretaz ari gira ere, ez? Hori zeinale hona da, e, zalantzarik gabe. kultura ekipea menduetan, e, Bueno, badago eredu bat neretzako agortuta dagona eta, eta gainditze fasean dagona eta da programazio hutsean oinarritutako e, lana. Lehen esan bezala, ba, gentozen garaietatik, e, ezerrez egotetik, nabarmen, ba, antzerkiak, erakusketak, horrelako gauza asko e, antolatu behartziran, etzegoelako ezer, eta beharra bazegolako baino e, denbora aurrera joan ala, m, publikoak erortzen joan dira. Ba, inertzia programazio hutxean e, oinarritutako e, lanketan, e, leku askotan gelditu dira eta, eta publikoa erortzen di joa. Eta hor ba, teknikarien edo programatzaileen kezkak e, horretara zuzenduria, ostras, audientziak, publikoak, kasu batzutan bezeroetaz hitz e, egiten e, entzun izan dut. Gaun, nei, bezeroetaz hitz egiten diatenean gauza hauetaz metxirria. Mm, me, me e, eta ematen diren konponbideak batzutan, zare ba, sozialen e, bidezko edo marketing tresnak oinarrian e, beste behar batzuk ditugunean. Gaur egun, kultura ekipamendu edo programazio hauetako perfila e, asko errepikatzen da emakumea, berrogeita tamar, irroi tamar, txuria, noski, eskuntza eh, maila gutxieneko batekin, eta pertsona hauek eh, kultura ekipamentu etortzen jarraitzen duten bitartean estadistikak betetzeko, mm, bueno, ba, sekubre ez? Baina, ze gertatzen da hortik eh, kanpo gelditzen diren beste guztiekin? Eh, asko, ni, ni asko zerrexagoa dela e, programazio bat osatzea, urritik ekaina bitartean e, hilean baina antzerki bat, kontzertu bat, ez da gizzer, edo kaleratera eta herriko e, eragileekin eragilekin e, gauzak antolatzen edo herriko eragileak e, elkarlanean jartzea baino. E, Kulturekipamenduetatik eta hau izan daiteke horretarako e, eredu bat, eh lan egin daiteke eta lan egin behar da. Zorkuntza artistikoa eh tresna ezinobea da eh lan egiteko. Hemen adibidez e, egin izan diren e, egonaldi artistikoak proiektuak erabakitzen dira herriko eragileekin harremanetan jartzeko duten potentzialitatearen arabera. Ez da begiratzen ze ezzalentzia artistikoaren ikuspegitik ze emanaldi polita izaten amaitu daiteken. Baizik eta sorkuntza e, egiten ari diren bitartean ze aukerak ematen dituen herrian e, memoria lantzen duen e, taldearekin e, jarduerak antolatzeko. Jarduerak ez itzaldiak eta kitxo baizik eta batzutan sorme pro, prozesu paraleloak, sorme prozesua likatzeko e, informazioa. E, Ze gertatzen da e, proiektu hauekin, e, ez dutela dizdira askorik ematen, ez dira oso espektakularrak. Baina horrelako proiektu batean parte hartu duen kolektibo batek eramaten duen esperientzia, e, ez dago emanaldia hori berdinduko duenik. Zergatik, batetik, e, zu esperientzia horretan parte aktiboa zehalako, ez zehalako bakarrik entzutera. E, sortzaio batzuekin harremanetan jartzea eta kulturmediazioaren bidez dala ere, bueno, ondo garatzen ari den, bueno, garatzen ari den beste lan arlo bat, harreman hoiek, e, o sea, em, pieza artistikoa jaz da, e, bakarrik e, elburu bat. Ez da pieza artistikoa transmititzea elburua baizik eta pieza artistikoa da aitzaki bat herritar edo eragile hoiekin lan egiteko. Em Hori ba, e, horrelako proiektu batean parte hartu duen edo nor, hemen dik berrogei urteitara ako, ako, akordatuko da egun horretan bizitako esperientziaz. Amaterrizmoa e, ez dago behar bezala baloratuta. E, amater, e, bueno, kultur, kultur gintzan, e, kultur amaterra beti dira bigarren maiako edukiak, ez, profesionalen aldian. Eta pixkatotzean pentsatzen badezu, gure lan izan barko litzateken horri begira, e, e sustatzea, e, amaterrizmo horre gainea aukera ematen dizulako, kolektiboiek beste batzuekin elkarlanean. Osea, ja, kolektibo sortuak dituz, etzea baka, e, banan bana jendearen bila jun behar, ez da? E, horretarako, e, gudea, kudeak eta e, eredu berriak e, beharrezkoak dira. Bai edukietan eta baita eduki hoien nola kudeatu erabakitzeko moduetan, ez? e, gobernantzan. Hemen bisitagin dezutenok e, erritar plazatako bueno, espazio ikusi dituzue, e, bertan gertatzen diren gauzak, herriko e, eragileko osatutako batzorde batek erabit, e, erabakitzen ditu. Urteko aurrekontua dute, hilabete hamen elkartzen dira jasotako proposamenak aztertu eta ez bakoitzaren behar edo guztuen arabera baizik eta herri mm, batetik, herriaren txatin interesgarria izan daiteken hori e, erabakitzen dute herritar e, plazako e, programazioa osatzeko. Hau adibide bat da, beste, beste adibide batzuk, eh, azpeitin kulturaz, e, eh, atzo Rikardek ere, bueno, Bartzelonako argazki marabilloz erakutsi zegun, eh, gauzak ez dira eh, berez gertatzen, hemen eh, horrelako e, proiektu batek e, eh, zentzua du badagolako ibilbide bat, herri honetan, eh, parte hartze kultura eta, eta eh, kaleko ekintza kultura E, bueno, historiko kinder hondi haukidu. Ziurrenik horrelako proiektua beste nun bait e, erreplikatzen zaiatzen bagea utxetik azita, nabarmene, ziurrenik ez du arrakastarik eukiko eta leku bakoitzak bere formula behar du. E, instituzioetatik e, interesatze zaigu edo gure diskurtsoa izaten dira, bentsate instituzioen parte batetik, e, gizarte dinamikoa, aktiboa, parte hartzailea beharrezkoa dela. Baina gero, eh, horrelako jarduera kantolatzen azte zeranean, eh, administrazioaren oztopoekin topo egiten dezu. Eh, nei gustatzen zait espresioa, tramitar el da bakarra tramitatzea, ba, kao, um, udaletxeko beste departamentu edoek, eh, bueno, ba, prozedura normalak eramaten dituzte, baina kulturakoak iristen garenean, katxondeoa sortzen da. E, eh, Neri askotan tokatu zait, ba, ikastolan zuzendariaren bulegora eramaten zentu bezala, hemengo diruzainaren, bueno, hemengo, ez hemengo, diruzainaren bulegora e, deitzen zaitu azalpenak emateko mm, da m, tiketa hau nola eta, bueno, bazkotan, ibili hartzea nola baita e, ba, eskibatzen, ez? E, batzutan, oain horrek ez gaitu lan txuten, trampitak egiten horrela da, e, baino ezinbestekoak dira gauza hauek, eta, eta igual bai, bromak aparte egia da, e, administraziotik batzutan, joer, e, kostientizatea altak, segurua fiantzak, e, e tiket bai, e, hemen beste pare bat apuntatu ditu, porque garrantzitsuak dira, diru laguntzak ebazten ditugu batzutan urrian, azaroan, urte osoko e, jarduna laguntzeko, eta, eta nahi dugu horren gainetik guain dik, ba, jendeak jarraitzea, ez? Egia da gero, e, baude eredu onak ere, baude eredu positibo. E, aurrekoan, e, donostiko parte hartze zaiak antolatze zitun e, ikastaro eskaintzik uste nuen, eta zaten, ostia, eske, E, fiskalitatea, zare sozialakanista suna e, proiektuetan txertatzeko irizpidea. baseoden eduki batzuk, bueno, esanet, administrazioetik ez dela dena gaixkiek egiten, eh? e, gauza interesgarriak ere egiten direla. E, Kudeak eta horretan, goizean uste dut e, e, aipatu du, e, identitate partekatuaren kontzeptu hori. Ez zegarren txitxuadan, herrian dauden kolektibo edo komunitate horiek E, edo jekin lan egitea, beraiek, e, bueno, ba, beraien proiektutxoak e, landu ditzaten, ez? Espazio publikoan beraien espazio eki dezaten, e, legitimazio maia hori bermatzeko. Berdin dit, e, Nigeriar elkartea, e, e, estremeño, kasa e, estremeñakoak, herriko dantza taldea, Hori zalantzari eh, gabe egin beharreko bada, da, baina nik uste badagola beste pauso bat eh, aurrera egin beharra eta da eh, kolektibo, elkarte, komunidade txiki guzti horiek beste komunidade nagusiago baten parte sentiarazteko e, eh, hori ematea. Eh, ez bakarren ne, ni nire ekimena egingo dut, baizik eta nire ekimenaz bestekin kompartitu behar dut, eta nire ekimena beste ekimen batzuekin batera zerbaiten parte bilakatzea. Eta hori ga, bueno, garrantzitsua da. Horretarako tresna interesgarri bat, eh, nik uste, eh, jaiak dira, jai batzordeak, erriko jaiak, erritar guztien partekatzen dituzten espazioiek, E, elkarte askoren legitimazio publikorako espazio oso interesgarriak dira eta, eta horrelakoek alduntzen dute ez bakoitza berearen bakarre pentsatzea iziketa herri mm, oso hori ere instituzioetatik lagundu daiteke edo bultzatu edo sustatu daiteke, ba diru laguntzak banatziko garaian e, puntu estrabatzuk ematen e, jai batzordean e, eragile guzti horiek parte hartzen badute jai batzordean eta eta oro har herri e, mailan e, antolatzen diren bueno ba herriari begirako e, e, elkarlan espazio talde hoietan ez bestela bakoitza berea eta bere jendearentza lan egiten badu ez dago lagaizki baina hurrengo horrengo garrantzitsua da guzti honetan eh, askotan faltan botatzen dena da begirada politikoa, o sea, begirada estrategikoa, nor, norabide bat. Kulturdepartamentu eh, kultur departamentu batzuetan eh, lan egin dut, eta guain ez nagoen tazitze egiten nahi, porque honek badu, eta, eta askotan eh, lan egiten dezu kulturplan kultur plan gabe, o sea, lan egiten dezu zertarako lan egiten dezun jakin gabe. Eguneroko eh, dinamika zoro horretan, edukiak betetzen, baino baino helburuak neztako dira falta falta direnak. Kulturplan estrategikoak oso tresna potenteak dira aregeillo herriko eragilekin batera e, lantzen badituzu. E, horrek ba legitimatuko duelako zure eguneroko lana, ez delako izango bakarrik ba teknikari batek gogoak edo gogoak baditu edo gogorik ez baditu horren arabera egongo edo bueno, luke horrela izan behar. Eta, eta erriko eragilekin batera egiten bada, nola baiteko blindajea ere ematen diolako. Mm, ez dago blindajerik legealdiei lege aldaketa bat e, aguantatzen duenik, baina, bueno, behintzat, e, hain errez ez da, ez da egingo. Eta, barkatu, eta askotan, e, aurrekontua izaten da, horrelako proiektu e, komunitarioetan sartzeko, E, aitzaki, ez ba, ez da dirurik, ez egiten dugun guztiarekin ez dugu dirurik, edo ez dugu denborarik. Bueno, edo ez dugu borondaterik. E, zergatik ez utzi zerbait egiteari beste zerbait egiteko. Ba, inertziatan sartuta gaudelako eta oso gutxitan e, kuestionatzen dugu egiten duguna. E, aurre kontua, o sea, e, antzeslan baten kostuarekin beste gauz asko egin daitezke. Eta da, egun bateko emanaldia egin beharrean, ba, eguale, biru hilabeteko prozesu bat e, eh, landu dezakezu. Eskala txikian, eh? Osea, lehen esan dudan, ez dira proiektu eh, espektakularrak, baino, baino bueno, eh, komunitatea hitz egiten ari garenean eta gauza beste modu batera hitz eh, itz egitea garenean, bere balioa hor dute. Nola egiten dugu hau diru eta baliabide gutxi e, baldin badegu. Mm. Arkumearen ama, ola maderelko deo, niretzako transversalidadeare. Osea, e, kultura ulertzen badegu ez bakarrik zazpi arteak baizik eta hoiek baliatuta beste e, eragiten diguten beste eduki hoiek edo beste eduki hoien inguruko politika publikoak lantzeko, anistasuna, berdintasuna, izkuntz politikea, gizarte zerbitzuak, eskuntza, e, zergatik gabiltza bakoitza gure trenbide propioan, paraleloan gauzak egiten. Hortzaindegi bat, em, maite gaipatzezun, e, nagusien etxeak, hoiek guztiak izan daitezke proiektu kulturalak, proiektu artistikoak garatzeko e, espazioak eta, eta kontran e, eduki guzti horiek lantzen dituzten e, e departamentuek, osea, kultura tresna zinio beha dakate, kulturaren bidez, politika horiek lantzeko. Ze falta da? Ba, falta da, mm, azteko antolaketa pixka bat, e, e begira da lehena ipatzen nuen, begira politik hori, eta gero e, antolaketa mailan urratxu batzuk ematea. E, badaude, badaude zorionez, badaude e, esperientziak, e, gu, guain donostin lanean ari naiz, eta e, bado, erlauntza ditzen den e, programa bat, eta hor, e, hainbat hilabeteetan behin, elkartzen gera, ba, zonalde bat, baina e, botikatako arduradunak, e, gizarte zerbitzutakoak, eskuntza eta gazteriakoak, eta bapatean mai baten bueltan, bakoitza zertan ari den, e, jakitea, ez ke, uskeri bat irudituko zaizue, baina da, la letxe. Bakarrik informazio trukaketa hori, bain egiten egea, e, mai informatiboan. Maia operatiboan, e, hemen oso, netzako e, eredu polita dago, eskuntza maia ditzen den lanmarko badago, eta da, erriko bospasei ikastetxeak, e, ba hori, bi iru jabetean ere elkartzen dira, herriko e, de, e, kultura, anistazuna, berdintasuna, e, izkuntz politika, eta ez dakit baten bagello e, aztuko deten. Eta horrel elkartzen gea eta hor proiektu eta hitz egiten dugu beharretaz, aizu ba, hau egin dezakegu eta hoien jarraipena egiten dugu. Horrela, bueno, nik uste gai honen inguruan aurrera pausoak eman behar baditugu, bintza maila instituzionaletik edo politika publikoetatik, E, horrelako urratzen bidez egingo ditugu. Besteak beste, zail bakar batek, e, bere aurrekontu garekin bakarrik egin ezin ditzaken gauzak, zail ezberdine artean, mm, efizientzia uste dut de, deitzen diotela e, horri. E, espazio publikoa, fizikoa ere ikina, ba, hori goizian, e, Oskarrek e, aipatu ditu klabe oso, oso, oso importanteak, E, nola, nolakoa dira eraikinak e, erritarrei begira? E, Ongi etorri ematen dute, ala, ala ospa bidaltzen ditu. Hor, e, detaile txikia gaude, e, igual muterrikoa da, m antzoki batera sarrera ostea soazenean, eta lehiatilak horrelako txoko txiki batean, ez dakit, metadona programa batean, egongo bazina bezala, e, Gal, gauza horiek zer egiten dute, ba, azteko mm, e, erritarrak, inoiz gerturatuko etenak, zertarako gerturatuko zea horretara, desde logo ez basea erabiltzaile hoia, ez? E, e, oiko erabiltzailea edo, edo ikuslea. Ja, etzea sartuko, edo sartzen basea eta jendearekin harremanetan, e, langilearekin harremanetan jartzeko, horrelako altuerako mostradore bat baldin badago pantalla eta bi metroko zabalerako mai batekin, harremanak e, zailu egiten dira. Nik ikusi ditu liburutegiak, apalak, e, ozera, mostradore altura hontan, aur liburutegiak, e, mostradoreak altura hontan, gau, aurrak e, liburua egim, eman behar duenean horrela begiratzen du. E, zernolako zer nolako harremanak e, landu nahi ditu e, erabiltzaiekin, kasu honetan aurrekin. Lehen aipatzea astu zait, eta bentsi ikusten ari naiz e, apuntea hemen, hemen dakatela, e, komunitate egintza zari gela, niretzako programa zoragarri izan da, baina e, faltan bota dut, niretzako gakoa den beste, beste arlo bat, eta da, eskuntza. Ikastetxeak mikro gizarte horiek, nun zuk ez dezu aukeratzen, zeintzu zure e, alaba edo zemearen E, gurasoak eta urtetan, hoiekin harreman badakazu. Gero ziurrenek zerbait aterako horren inguruan, netzako hor beste lanmarko e, lan, lan ikaragarri badegu e, komunitate gintzen, dago, hor, hor dago, eta, bueno, eta hori. E, espaziak, e, bueno, netzako hau ere, hemen gaudelako, baino baita ere, eh? oso, oso ere da, espazio malguak, e, altzari mugikorrak, edo zein lekutan, edo zer gertatu daiteke. Erritara torrenean jakin behar du, e, zer dagoen, zegin daiteken, e, ze aukerak ditun, eta eta zu, e, espazio estuak egiten badituzu, bilatzen desuna da, e, bari kontsumitzaile indibidualak erabiltzaile indibidualak espazio zabalak e, erak, e, e, jartzen badituzu erabiltzaileen eskura interakzio horiek erresten dituzu eh eragileen arteko harreman e, horiek Bueno, le, honekin oso no lotuta dago, eh, lantaldea, pertsonak, mm, guzti honek ez du ezertarako balio, hor atzean dauden pertsonek, ez badute proiektuan sinisten, ez badute zerbitzu publiko eh, diskurso batekin bat egiten, ez badute beraien funtzioa eh, barneratuta. Alperrik egon goginateke. Eh, horrelako proiektuak noski ziorgabetasun ikaragarria ematen dizute. Zergatik, asko zerreixagoa da profesionen arteko e, hartu eman bat, kontratu bat, fitxa tekniko bat eta proiektua gauzatu, e, profesionalak ez diren eragilekin, ba, ustekabez betetako bide bate ibiltzen hasi baino. Soriones, e, beti, beti gure artean beti esaten dugu, ez gera osakidetzako ziru jauak. Ez dugu, inor, e, inorren e, bihotza trasplantatu behar. Hanka sartzeko eskubidea eta aukera dugu. Eta, eta hoietan e, ikasten dezu, baina arrisko horiek hartu behar dira. Eta askotan, bueno, agia da, erresagoa da, zure bulogotxoan gelditzea, mm, ba horrelako inkognita edo galdera ikurre eh, eh, haundien artean eh, lanean astea baino. Eta gero, zehatu nahiz, eh, hau ez dut, bueno, ez dut nik asmatu hau, eh, landu genuen, eh, lekuonako proiektua landu genuenean, beste eduki batzuen artean, hau egok, egokitu edo pixka bat, eh, gauza batzuk oso zentratuta zeuden eh, lekuonan, eta moldatu ditu, baino, bere garaian, misio edo bizioko mm, zera, puntu hau errepasatzen ditu, nesaten, ostia, bizka, hemen dago, hemen dago nahiko ondo jasota tomatea. Politika kulturala balio behar du beste kultur politika bat gertatu dadin, e, beste politika publiko batzuen mesedetan. E, et, komunitatea elkarrekin egiten da. Zuk kultur ekipamendu bezala banakakoek, banakakoak bakarrik bilatzen badituzu, e, irakurle, entzule hoiek bakarrik lantzen badituzu, nekez eh ehunduko duzu komunitate bat zure erabiltzaileekin. E, prozesu kolektiboak landu behar dira. Sorkuntza artistikoak eh helburu baino bitarteko ikaragarriak dira. Zorkuntza artistikoak baliatu behar dira beste lanketa batzuetarako. Ez dira alburu bat. Osea, programazio utxean gelditzen basea, eta, eta ez nago honekin programazioen kontra egiten ari, eh? baina hoietan bakarri gelditzen basea, aukera, aukera batzu galtzen naizea. E ekipamendu kultural bat ezagutzarako e, espazio bat izan behar du. Eta lehen esaten nuena ezagutza, ez e, banakako ezagutza. Ezagutza prozesu kolektibo bezala. Eta, eta hemen, adibidez, e, taierren eskaintzan eta herritar plazan e, proiektuak hautatzeko garaian irizpidetako bat hain zuzen hori da. E, prozesu kolektiboak albidetzen ditu edo edo banakako, banakako ikasketak. Bueno, elkarrekin lantzearena, e, integratzailea herritarro hori ireki izan behar duela, herritarro e, horok sentitu behar du bere etxea duela hemen, e, bere edukiak aintzat hartzen direla, e, bere hizkuntzak espazio bat dutela e, eta bere hizkuntzetako edukiak ere badaudela, erritarra protagonista, malgoa eta transversala. Bueno, pixka bat eh, lehen aipatzen nuena, bai? Eta hori da guztia. eskerrik Ezkerrik asko.